Kerman bere herrian. Aizu, barkatu. Maria Goiri kalea ezagutzen al duzu? Kaixo andereño, Maria Goiri kalea, noski, ni Algortakoa naiz, eta guzti hau oso ondo ezagutzen dut. Nahi duzu Algortara ikustea? Ez, lasai, Bilbotara naiz, eh? Ah. Baina, bueno, despistatu egin naiz. Eske ni Algortan jaio naiz, eta Algortan bizi naiz, eta Algortan daukat familia. Guzti horrengatik oso ondo ezagutzen dut Algorta. Ba, pozten naz, pilo bat, baina, bueno, bakarrik kale honen bila nabil. Bueno, ba, Maria Goiri kaleraino lagunduko dizut, eta bidean kale guzti hauen berri emango dizut. Eh? Bai. Ez daukat erremediorik, ezta? Ez. Eta plano hau ez dakit nola irakurri, eta... A ber, a ber, a ber, es que arrazoi duzu, gainera planoa da zarra, eta kale guzti hauek asko aldatu dira, eh? Etorri, etorri, bai, etorri. Guzti hitza erakuslearen atzetik ipiniko dugu eta erakuslea bezala deklinatuko dugu. Hau guztia eta hauetan guztietan erabiliko dugu. Saihestu egingo ditugu hortaz guzti hau eta guzti hauetan. Baina hau portu zaharra da eta nik ez nuen honea etorri nahi. Ah, ez. Eta nora etorri nahi zenuen, eske honezkero ahaztu dut. Ba, Maria Goiri kalea. Ah, Maria Goiri kalea. Bo, honezkero oso urruti gaude. Eta gainera, dagoeneko kafea hartzeko ordua iritsi da. Kafetxoa nik presa daukat, geratua naz, 12etan. 12etan? Ui, ui, ui. Ba, zure zita dagoeneko etxean dago, eh? Gainera, hobe da, eguerdi eder hau, aprobetxatzea. Aprobetxatu nola? Ba, kafetxo batekin, konpainia onean. Ez zaitut ezagutzen ta. Ai, bai zera, konturatzeko bikotea gara, begira, dagoeneko eztabaidatzen hasi gara. Ez nahastu dagoeneko eta honezkero. Honezkero esaten dugunean, hipotesia adierazten dugu. 12ak dira, honezkero etorriko zen. Dagoeneko esatean berriz, kontrakoa adierazten dugu. Hau da, ikusitako edo egiaztatutako zerbait. Dagoeneko etorri zara. Aizu, joango al gara kirol portura? Ba, txalupa bat badaukazu? Txalupa, txalupa, bai, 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 nik txalupa ederra daukat, eh? Baina nire lagun Mikel Pablok eskatu dit eta honezkero itsasoan egongo da. Ba, lastima, orduan banoa. Etxera? Aizu, baina egin ditugun gauza hauek guztiak, zuretzat ez dute baliorik ala? Ze gauzak? Aizu, ba, hitz egin eta paseatu, kafetxoa hartu, bueno, dagoeneko gauza pilo bat egin ditugu elkarrekin. Bai, oso temati jarri zarelako. Temati ni? Bai zera, ni oso jatorra izan naiz zurekin eta zuk purrustada pilo bat bota dizkidazu. Baina bueno, nik purrustada horiek guztiak ahaztu, eh? Eta dena den asko miresten zaitut. Bueno, dagoeneko maiteminduta nago. Ba, noa. Dagoeneko poltsikoan daukat. <laughs> Honez gero nirekin ametsetan arituko da. Ai. Gaur ikusi dugu hau guztia esan behar dugula eta ez guzti hau. Gogoratu guztia hitza erakuslearen ondoren ipini behar dugula. Beraz, horrekin guztiarekin, honek guztiak, hau guztia, eta bar esango dugu. Bestalde, honezkero hipotesiekin erabiliko dugu, adibidez. Honezkero etorriko zen, pentsatzen dugu etorriko zela, baina ez gaude ziur. Dagoeneko hitzarekin berriz kontrakoa adierazten dugu. Dagoeneko etorri zara, oraingoan bai, oraingoan ziur gaude etorri zarela. Eta nik pentsatzen dut honezkero lotsak alde batera uzten hasiko zinetela, ezta? Bueno, ba, badakizue, honekin edo harekin, baina egin.